aurra. Gaur sakanan, grebak jarraipen ezberdina izan du, kontutan izan behar dugu 2 hilabetetan egiten den bigarren greba orokorra dela gure eskualdean, hala ere, Magoto edo Aceros Moldeados edo Gerra Hermanos bezalako enpresa garrantzitsuek itxi egin dute. Egia da, Sakana kooperatiba bezalako enpresa potente batean, grebaren bozketa galdu egin dela, eta, enpresa txikietan lortu dugu ere geldialdia izatea. Egia da, orokorra ez dela izan greba, baina uste dugu mobilizazioak bere pisua izaten ari dela egun osoan zehar. Olasti, Etxarri, Altsasu eta Irurtzunen mobilizazio jendetsuak egon dira goizeko 10etan. Altsasun 300 pertsona, 150 Etxarrin eta 150 Irurtzunen, eta Olastin 40 pertsona egon dira. Beraz, herrietan ere mugimendua egon da, eta orain goizean dugu mobilizazio potentena hemen Altsasun. Esan behar, irakaskuntzan greba deialdiak eragin handia izan duela, eta sektore publikoan ere Altsasuko udalak izan zuen jarraipen gutxien izan duena, eguneko 30rekin edo, baina Irurtzunen kasu zerbitzu publikoak gelditu egin dute. Orduan, kontutan izanik genuzkan zailtasuna greba aurrera ateratzeko, esan dezakegu gaur egun borroka egun bat izan dela Sakanan, ez?